Kaixo, Janire Vargas naiz eta metamorfosia liburuari buruz hitz egingo dizuet. Liburu honen egilea Franz Kafka da eta Hiri Argitaletxeak argitaratu du. Liburu hau berez alemanez idatzita dago, baina Rufino Iraolak euskarara itzuli du. Historian agertzen diren pertsonaia garrantzitsuenak Gregoren arreba Grete eta haien gurasoak dira. Goiz batean Gregor somorro bat bihurtuta esnatzen da, baina somorro bat izan arren pentsamenduak ukitzen jarraitzen du. Bere logaratik atera nahi ez denez, bere arrebak egunero janaria eramaten dio, baina denbora pasatzen da, eta bere arrebak berataz aspertzen da, eta orduan protagonistak ez du inoren laguntzarik jasotzen. Niri liburu hau ezaitezko gustatu, ba historia metafora bat denez oso korapilatxoa iruditu zaidalako, baina esan beharra dago irakurterra zabela. Metafora gustatzen bazaizkizue, guztokaizako duzue liburu hau.